Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Arratxaldeon guztiei, Arratxaldeon zer moduz? Arratxaldeon egoi. Bueno, Egoitz eta Ametxea. Bai. Eta alderantziz gara, evidentemente. Nongitorre gure programara, lehenengo zuzenekoa. Noski, ikusi duzun bezala, pues bueno, kontarsen egin dugu gure lehenengo zuzenekoa, eta nahiko genuke lehenik eta behin eskertu kontadareseko jendeari aukera emateagatik. Gure lehenengo aldia da publikoarekin. Bai. Urduriz zaude? Bat ere. Zero. Nagon ere, gopezena dagoa esan da bezala. Gure saltxan. Galderatxo bat daukagu hasi aurretik hemendik, zuetako zenbatek erabili izan duzu inoiz tarot eskualtza dezakegu? Bueno, desente gaude. Bueno, vale. Oain galdera da, zuetako zenbatek entzuten duzu gure podcasta? Bueno, pues orduan, oain... Bada kompromiso. Badakizue, podcasta basiskitzen dela, tarot erabiltzen dugu pixkat bide bat edo aitzaki bat bezala, beste gai batzun inguruan hitz egiteko, eta animatzen zaituztegu gure podcasta entzutera noski alde batetik, bestetik ere mobilak atera ditzakezuegu grabatzeko, sare sozialetan partekatzeko, propaganda pixkat egiteko, eta guztia. Hau da, zuzenekoan inberdin gauzak, ez? Noski. Claro, ez. Eta bat, bai, lotxagabiak. Eta besterik gabe... Bai, igual esatea guk ikusten dugula tarota, ez futurologia bezala, baizik eta tresna bezala, eta hortik egiten dugula baita ere gure podcasta, da tresna bezala plantatzen dugu, eta gomiatzen dugu jende guztia erabiltzera, kartak zentzu horretan. Baina ez dugula ukatzen aurretik egon dian bruji eta tarotista guzti hauek. Bai, maite ditugu, La Brujalola, Aramis Fuster... Hori da, denak. Eta bixe, nasiera modu igual kosai hori? Bai, baten aurrean. Maite, sartu rengo bestia. Geden gutu kortak eta da. Bizitza oso bat eraikite tokatu denaren gainean urteak aurrerantza doazte ez dakit joan nahi dudan norabide bere. Luzaroan, zalantzak izan dituzu, gauzak atzean utzi dituzu bidean, erori zaizkizu pentsara zarkitu eta ertsatzaileak. Iluntasunak beldur handia ematen zizun, ezerezak, utxune horretan ezerrez topatzeak. Baina gauaren erdian argi bat piztu da zeruan. Babestua sentitu zara, zure baitan, eta konfiantza bat esatu zaizu. Gauzak izango direla dakizu. Ongizoa zela, garaiz diritsiko zarela. Eta sinpleenean, bihuztasunean, inoiz baino asatuago sentituko zara. Iritsi gara 17. arkanora. Hori da. Izarrera. Ostia, batzatzea segin janean, ematen zuen izinela inoiz helduko honea. Osea, azken hilerara. Oso urrutik gusten genuen. Joder, oso urrutik gusten genuen. Oso. Bai, jazta, 3. hileran gaude. Hemen zaudetenentzako, azpian, 3. bai? Hor. Ingo ditugu igual azalpen txiki batzuk nahizean behintzen, mentzabeten askok igual ezakit ze punturaino kontrolatzen zuten tarota. Orduan, esan izan dugu behin batetan, tarota modu askotan sailkatu daitekela, baina sailkatzeko modutako bat da errenkalaka, eta orduan daude eroa doala por libre, eroa delako. Eta gero ditugu zazpikote, 3 zazpikote. Orduan, lehenengo zazpikotea esaten dugu askotan dela, ikasketaren zazpikotea, aurra zeanetikan, jasotzen dituzun gauzak, eta helduarora iristen zea gurdian. Bigarren zazpikotean indarrarekin hasten gara, barrura begira nolabait esateko, eta da, terapia garaia, gauzak ikasteko garaia, eta pixkat heldu egiteko garaia, eta ustezunean terapian alta ematen dizutenean neurritasunarekin konturatzen zea deabrua datorkizula, dorrea datorkizula, eta
eta oraindik gauza asko ez dituzula ikasi maitia, falta zaizula bidea aurrera jarraitu alizateko. Hori da, Deaborrak igual, erakusten dizuna, como barrura behirako bide hortan, emateizu argi pixka bat, kobatzulotan sartzeko eta zure barrutara sartzeko, eta dorrea izaten da kolpe fuerte bat bizitzan. Izan da ez, eriotzean ikasi ez dezuna, edo eriotzean juten uzten ez dezuna, dorreak eraman egiten duzunean. Zer ikusten duzuen bezala, da dorre bat, tximista bat jota, eta tximista horrek egiten duna da dorrea guzti suntxitu. Eta dorrea litzake gu, eta gure murren baitan sortu duen guztia, eta kanpotikan edo kanpo horrekiko separatzen gaituna. Hortaz, suntxitzen da guztia, eta orduan batoz, izarrara bale, gaude biluzik izarran. Azken errenkada honetan azkenian bide transcendentalen egiten dugu, osatzen gaituena eta ulertzen dugunean benetan ez, dena guztiz osotasun batean, eta izarra da lehenengo aldiz, hainbeste trauma eta hainbeste kolpe jasota gero, iristen geanean, erabiltzen da metafora bezala, gaudela ez, bidai luze batean desartuan zehar, eta lehenengo aldiz iristen geha oasi batetara eta gura edaten dugu ez, gaizki pasata gero, edo bide zaiak egin eta gero. Orduan izarrek badu lasaitasun sensazio bat, eta badu lehenengo aldiz, naiz eta ilunean gauden eta gauean gauden badu goxotasun ez augarri bat. Bai, igual, zehatzago edo jetxita, como irudi bat egitearen izango nintzake pertsona como despelutxatu bat. Osea, da, pertsona bat, zeinak jarzitun kriston ostia pila bat, dago lasaia eta dago ondo, igual etxera heldu bat ongi dago, baina trematek harrapatuta dator. Hortaz, dago leku horretan, bale? Bai, parranda guztia eta gero, asaitasun momentu atako jautxia, kazu iristen pixkatola ez, hileak ezakit nola, eta jazta. Hori da, estereotipikoena, baina badu lasaitasun punto bat, bai, izarrak. Hori da. Orduan, guazen izarra ikustera, benetan karta bezala, zein den, orduan, Rider Waite Smithen, gure izarra, hau izango litzateke, 17. arkanoa da, esan bezala, eta bertan ikusi dezakegu emakume bat bilutxik, dagona postura lasai batean, hemen alderapenak egin ditzakegu beste zazpikoteren amaieran neurritasuna geneukan, neurritasuna da ez da oso ongi ikusten, baina nire atzian da aingeru bat bezala, eta neurritasunan ikusi dezakegu aingeru bat jantzita dagoena zutik, modu zurrun batean, edo bai kontrola oso ongi manejatzen duen pertsona bada, baina izarrak badu beste ezaugarri baditu jada beste ezaugarri batzuk, alde batetik bilutxik dago, orduan hemen ikusten dugu beste zaurgarritasun bat, beste lasaitasun bat, badago ere postura askoz ere erlaxatuago batean, ez dago zutik eta ez dago postura bat mantentzen, eta bestetik ikusten dugu bi pitxar ditula eta bertatik ura botatzen ari dela, bai? Inguruan ikusi dezakegu badagoela laku bat, esan dugu behin baina gehiagotan lakuak tarotean simbolizatzen duela pixka bat, emozioak, inkontzientea, elkarrekin partekatzen dugun hori ez, kolektiboara izan daiteke, eta orduan ura ari da ez, beste kolektiboa den horretara botatzen. Eta ikusi dezakegu bertanko landa emankor bat dela, eta noski, kartonetan atzean ikusten ditugu izarrak, izarra handi bat, eta beste zazpi izar handi horren inguruan. Bai. Orduan, irudiaren deskribapenean hori ikusi dezakegu, eta gero ere noski honek esan nahi bat dauka. Ezta? Bai, hori da, kartan esanean sartuz eta epautako bideo horretatik gatotzela. Izango litzake karta bat pixat esperantzetara eramaten gaituna, ilusiotara, etorkizunetara. Zo pentsatu ikusten denean izarruxe bat gaueko zeruan zer egiten da, pues gatzen da desira bat, ez esperantza batetik. Zerbait behar da, zerbait nahi ez, apur bat litzake esperantza hori, eta jaipatu den ez ere bai, litzake itzulera bat horrekara, nola bait, osa gatoz, gorabera askoko fase batetikan, eta nola daiteko horeka batetara itzultzen baina konfiantzatik. Ez da zalantzan dagoen horeka da, baizik eta, eske, igual karta hau da interesantea zeren, fijatzen bani mazate jarri zazpikoten tira hori, osa, arrazki hori. Gatoz, deabro eta dorretikan dela biediela gaua, eta izarra, ere bai dago gauean. Osa, hau da, ez da argiko garai bat. Baina esan duguna da, guia topatu dugula iparrizar bat. Bai, eta horrek eramango gaitula, osa, norabide bat ja topatu dugula. Egondare gauean. Hau da, ez egonda leku eroso batean horren dikan, ez? Eta, inkluso, enegarren ikasketa prozesuaren hasieran zeren ikusten duen bezala, personat biluzi dago. Berez ere koplatuko da? Ez bat, beldurra, bum, itea. Bueno, orduan, hola, como sintesian, litzake dorrearen fase eta gero errekuperazio fase baten hasiera. Bai? Garrantzitsua da gaina karta honetan ere bai, oso politia da beste guztietan ikusten dugunean paisaia bat, izan daitekeela neurritasunean, eriotzean, indarrean,
bide bat ikusten dugu jarraitzen dula, bai? Eta orduan hori da eroaren bidea. Eroa hasi da lehenengo kartatik eta 21. kartaraino iritsiko da. Izarrean ez daukagu biderik. Eta horrek ez du esan nahi bideak ez dula jarraitzen, baizik eta karta honek esaten diguna da lasaitasun momentu horretan, da guk sentitzen dugunean konfiantza hori, bai, badakit bidea hemendik dela, badakit nondik joan nahi dudan, gure iparrarrotza topatu dugunean, badakigula garaiz iritsiko garela. Ez dugula zertan korri egin behar, ez dugula presentzia hori den guztian gainean izan behar, bai, bidearena. Baizik eta lasaitzeko momentu badela zure nolabaiteko santuario bat edo topatu duzula eta hor goxoz daudela eta hor osatu arte egon zaitezkela bidea jarraitzeko. Orduan badu ere ez, zentzu osatzaile horretan mezu hori. Bestetik, noski ez da oraindik ez gara eguzkira iritsiko gara eguzkira, baina badugu osatze bide bat ja, bai? Eta oso konfiantzazkoa eta oso baieztapenetik abiatzen den konfiantza bat da, bai? Orduan, egin duguna da, Deabruan gure beldurrak atera dira, Dorrean erori zaizkigu, genitun sinismena, genitun uste, balioetziguten usteak eta zaharkituak zeuden usteak nolabait esateko, eta Dorrean nolabait esateko tunelean sartzea baldin bada, batean, pum, dena erortzen zaigu, izarra da berriro ez, bukaeran, ez gaude bukaeran, baina bukaerako argia ikusteko momentua izango litzateke. Bai, nik ere esango nuke, como ez fiatzeko ere ez tarotaren bideaz, porque ematen du, karta hon badatorenean, ja, de repente, esperantzak lagunduta goatzela, de repente, ez, como ja onera. Eta aurreko nintzen guina saioa prestatzen bastante ilargian inguruan, porque ilargia, pues, aurre agorratu gotaz da izan, baina ilargia karta niri adibidez peligrosoen erutzeten karta bat. Dela, karta bat eraman zaitzakena erotasunera, zuzenean. Osa, zeren, justo, oain derrepente ez, biluzten gataz da izert, eta baina beste bide bat egitezke egiten, ze pres gaude, heldutasunagatik beragatik, osa da, bilarako fasea edo ez, bidea egin dugu, eta heldutasun maila handi batean gaude, baina orduan baitare esan eduna da, ditugula tresnak askoz esakonago harakatzeko. Eta askoz esakonago harakatze horretan, batean topatzen gai ilargiarekin gauean, eta ilargiak eraman gaitzake leku oso ilun eta estrañoetara. Osa, hau lotzen da ametsa izuekin eta ametsekin, lotzen da gauza arraroekin, lotzen da ez norbere barruan ditugun, pues ez, bestelako leku ez ezagun horiekin, zentzuk ez ditugun guztiz ulertzen, eta niri personalak iruditzen zait, izarra bali bada, como ez, oasi bat, edo ez, uftragoizka bat, baitare, como daleku bat, esateko, bale, orain bide honetan nago, nire ekitzen bide bat, nolait ikasketa asko egin ez da izan, baina ez da guztia onera dihoa baizik eta, bueno, ez, seiko dugu bidea egiten. Bale, lehenengo, karta honak eta txarkaz daude? Ez, bueno, oza, beldurra ematen karta, nahi beldurra gehen ematen dira ilargi. Eta, gero nik hau prestatzeko nesan nion. Ilargiak berezik igual zuri zer mugitzen duzu. Evidentemente. Igual terapian hitz egin behar duzu. Esan nahi dudana da. Nago terapia. Badaude beste karta batzuk ere oso beldurgarriak izan daitezkenak. Adibidez, zuri zen ditzaizu beldurgarria zuretzat. Nei ilargi ez berezik beldurgarria iruditzen. Ja, ben zuri zen egiten zaizu beldurgarria. Hain egin behar nuntzea, ez dakit, Deabrua, Dorrean. Deabrua? Esken Deabrua iruditzen hostalaria. Zue bakazu karta beldurgarririk? Zui ematen zio baten batek beldur. Ez que ditugu mikro batzu dina inalambrikoak, eta lehak zujun zuen gana, hola. Galderak egitera, hortaz. Bakazu zuek kartan bat beldur ematen zuena? Alkano nagusietan ikusi ditugun hauetan? Hola, inoiz bota balima zue karta eta esan hostia, pues karta hau da, como, gaizki. Dorrea esaten da. Hemen dikan, dorrea. Eta zergatik? Nahizu azaldu zergatik? Gertuatu guna ez, Zehoze politia zan zehozetik, zehoze oso itxusia bezala bihurtzealako. Osa, itxustasunak ilotzen duzu dorrea? Ez da como, bueno, ya, como suntxitu iteala bezala. Gauza politioi suntxitu iteala. O desagartzu iteala, o tal. Oin esperientziatik, llegar ez dakit nolei joan. Hortara, ni juzen pixka bat, bai daudela karta batzuk, zure esperientziaren arabera, zure tokiaren arabera, igual, bertigo handiagoa ematen dizutenak. Uste dut, adibidez, zoriaren gurpila oso beldurgarria izan daitekela bizitzako segun ze momentutan, edo... Zoriaren gurpila inoiz, amets, nezago inoiz. Edo adibidez, eta hau zen, pentsatzen genuen kanta bat sartzea, baina ez dugu sartu, erabaki dugulako gaurkoan denak euskeraz jarri behar genitula. Maria Pelae. Bai, esaten dula kanta batean, beldur gehi eman dit nire buruak, zoriontsu nintzenean, zerotik hasi naizenean baino, bai? Horri, nes osinak itzeten du, zoriontsu dagoenean dela, berari pizten zaila mania. Vale. Osa, persona birtzen da, persona zoro bat, como en positivo. Eta reskutxo dela. Pixkat, hortikan, eta
Eta orduan nei jargia bai iruditzen zaidela karta bat ja urra honditan sartzen gea eta sartzen gea ez. Trebezia handia berduzu ulertzeko baia hain argiak ez diren mezuak eta zure oso beko mundutara zoaz, ez, iluntasunera, itzaletara, baina aldi berian horrengatik iritsi gara izarrera eta izarrak esaten dizuna da bideo egiteko kapazela eta sentitzen zunean hoi, ez, gero hilarria dator. Bai. Orduan. Gainadaka gauza polit bat karta honei dela, jartzen bali mazu zea, igual, honea, desmaizatu bai. Hau da, gure baraja favoritoa. Bai. Bueno, ez da favoritoa, baina favoritoenetako edo behintzat gehien aipatzen duguna podcastean, dela This Might Hurt baraja, eta hau da izarraren interpretazioa. Bai. Oso osantzekoa, bestatzuan igual geixo alatzen, baina oso osantzekoa. Eta gustantzait, zeren karta honek izarrak ere baitzeten dugu, lurre emankorrak emankortaz, edo abonatzeaz, mehan baita harremanekin lotura zuzen dauka, hau da, harremanak ere bai elikatzarekin, hau da, gero hemenik aurrera segiko dugun bideo honetan ere bai, neuruzez inguruan dituzula baita ere ez, askotan oso bide individual bezala planteatzen da tarotaren bidea, como ez, nere bidea bizitzan zehar, eta igual hemen, eta bueno, beste karta azotan ere bai, egiten zaio referentzia, justo harremanai, laguntasun harremanai ere bai, ez, como ze importante dian, eta hauek ongarritzeaz hitz egiten du karta honek ere. Bai, hain zuzen ere gaina badaude autoreak eta errepikatuko dugu, igual kartak berri interpretatzen dituztenak izaera sozialago batetatik, bai, ulertu dezakegu dorrea aurreko karta zelako, pertsonala denez, gertakari bat bezala eta zuri erortzen zaizkizun pentsaketzeko modu batzuk, edo izan daiteke dorrea ere kontzientzia soziala ez, berdin zait den klase sozialaren inguruko kontzientzia, feminismoaren inguruko kontzientzia, hartzearen inguruan. Eta zentzu horretan, ikusten duguna karta honetan pixkat energiara bueltatuta, energiaren esanaira bueltatuta, esaten dugunean berak pitxarretatikan ura botatzen dula, kolektiboa den horretara, inkonstientera edo emoziotara, ematen ari da biluztasun horretatik, bere biluztasun horretan oso sentitzetik, bai, gogoratu, neurritasunean ez daukagu, ez, biluztasunik, arropa daukagu, eta hemen ja konfiantza handia dago, ez, sentitzea ezin zaituztela benetan zaurgarritasunarekin min egin, zuk onartzen badin bazu, ez, eta erakusten badin baduzu lotxarik gabe, zeingo diazu nahi honekin, benetan ez horrekin sartuko zea, eta konfiantza horretatik izarrak eman egiten du, eta badago esaldi bat dela gero eta gehiago eman, gero eta gehiago jasotzen duzula, bai, orduan, badaki urrori ez dela inoiz agortuko, bere emozioetako eta bere barruko, ez, urrori beldurri gabe botatzen du, badakilako horrela ez dela agortuko, eta konfiantza momentu horretan gaude, izarrean. Hori da, hain zuzen. Zerutzen karta hau apur bat pertsonalerago jiste bale dugu? Venga, guazen. Bai, lotzen dugu? Venga, urrengo bestia, hemen. Bueno, a ver, Amets, kontau, zerratik hautatu zen una abesti hau? Jarri dugu abesti hau, Goseren abesti da, txalupa deitzen dena.
Eta hain zuzen ere hitz egiten du, ez? Ba, txalupa baten inguruan, bidai baten inguruan itsasoan zehar, eta kontatzen du pues, zenbat gauza gertatu zaizkien txarrak, eta alare estribiloan esaten duna da, ez dugu ikusten porturik, oraindik gauean gaude, bai, baina imaginatzen dugu eta aruntzoa zarraunean. Orduan izarraren energia pixkat hori da, ez? Eta badu, ikusten da ez, melodia ez da tristea eta kontatzen tokitik ez da toki tristea, baizik eta konfidantzazko toki bada. Eta horrekin lotura handia du izarrarekin. Guztiz. Bale, eta orain, negen izan kontatu txaskarri bat saiontarako, eta zen negen ulotu beste gabatekin, ez? Eta negen ekarri gombidatu bat, ez da ekarri. Pixkat, bai, pertsonalera ekarrita, karta honek zer mugitzen digun pentsatzen genuen, eta hain zuzen ere gaietako bat, ez, ematearekin eta hartu eman horrekin lotura daukan karta honek, ba justo eramaten gintuen asko xamurtasunera, bai? Eta ze gaitzetxia da hon askotan xamurtasuna, ez bakarrik gizartean orokorrean, esan dezakegula, baina askotan kompetitibitate jokutan sartzen gea, ez? Berdin da den artisten munduan, berdin da den gure lantokian, berdin da gauza askotan, ez? Eta ze garrantzitsua den xamurtasuna aldarrikatzea ere autopolitiko bezala. Eta horrekin, ez dakizuen, bino Izar Andresek, lanketa handia indu eta bere dokumentalian hain zuzen ere hitz egiten du pixkat xamurtasunaren iraultzaz, eta berak, adibidez bere esperientzia pertsonaletik hasi, eta esaten du ez, berak lortu dula loratzea eontzelako baldintza konkretu batzutan, bai, eontzelako lurren mankor bat, ure mantziotelako eta besteen laguntzari esker eta besteak hor egoteari esker, berak lortu duela iritsien tokira. Eta berak nahiko zuela ere, ez, hori izan besteentzako ere, bere ibilbide artistikoan zehar, eta bere bizitzan noski ere bai. Kurioso da, zelenguan nere izeba, Izarok jozun Irunen, Irungo festetan, eta nere izeba bueltatu zen pixkat ez, zea horrekin, superjatorra iruditzen zait eskuzabala, eta ezak zer, eta gustatzen zitzaigun asko, ez dela bakarrik izakera kontu bat, baizik eta autopolitiko badela, ez, Izaroren kasuan esatea xamurtasuna aldarrikatu behar da, eta honi leku bat egin behar diogu, ez, gure eguneroko praktikan, gure lanean, eta abarretan. Eta berez Izaro gonbidatu nahi genuen, saiakera eta gonbidatua dago eta etorriko da saiakera ingen pasadaia Izaro Andres eta gano, bueno, venga, elkarrizketatu genuen Durangoko azokan eta ezin izan du, hain zuzen ere oaintxe bertan daolako, bere biran dago ultra tope, guk lagun bat komunean dakagu, eta lagun honek esan zigun berari ere ez zizkela mezuak erantzuten, orduan, momentu honena etzela. Hori da. Eta azkenean lotu dugu beste gai bat egin dela bokazioaren gaia. Eta igual, nahiz orko ez dugu gaia. Bai, pentsatzen un pertsonaletik anitzen bergun labeixio. Bale, lehenko pertsonaletik karta hau, ze momentuan ikusi gure bizitzan. Bale, dale, venga. Ze momentuan ikusi zure bizitzan. Nik Izarra askotan, nik bueltatuta leno Maria Pelaeren kontura, bai identifikatzen dut asko zerotik astearekin, ez da zerotik astea, zerotik astea eroa izango litzateke, bino bai gauza asko ez, erori zaizkigunean eta hola, badao lasaitasun momentu bat eta badao zaurgarritasun horretan, benetan, eta bain Taylor Swiftera jun behar nun. Orain ja, indugu Taylor Swiften kapitulo bat daukagu, Taylor Swiften... Maitasuna bat. Maitaleak bat. Maitaleak. Eta bertan iten dugu Taylor Swiften aldeko apologia. Orain Israel Gaza kontuarekin, ja, ez zaigoen beste gustatzen. Bino, Taylor Swiftek badu kanta batean esplikatzen du ez, bere ibilbidea kontatzen du, eta nola dena kentzen saiatzen dienean berari, konturatzen dela badagoela zerbait ezin diatena kendu, bai? Eta zaurgarritasun horretan, iluntasun horretan, badagoela zerbait ere oso zerbait osatzen zaituen zerbait eta asetzen zaituen zerbait. Eta nire bizitzan igual Izarraren sensazio hori ez, lasaitasun hori, benetan baretzen zaituen lasaitasun hori, baina baritzen dut ez dela gauza gogorrak edo pasata gero hor daun irmotasun oso sendo bat, zuaitzaren sustraia bezala esatea, bai, ongi jongo dira, ez da ezer gertatuko, eta ez da munduaren amaiera gauzek jarraituko dute, eta bai ez tapen horretatik. Nik asko ze praktikoago eta igual zargarritasunetik igual urrunxiago problemita ditutelako zargarritasunekin probablemente bai, terapiko kontuak. Nik guatzen naiz nola, honekin da Iparraizarraren kontuarekin guatzen naiz nola bukatu nunean batxiller oso argi nukan nuruntzan joan, eta ero, ni historia ikastan joan, gaina historiaren apasionatu da naiz, eta hori egiteko enitun baldintza, nire pasioa segitzeko edo nire Iparraizarra segitzeko ez duen beharretun baldintzak. Eta horrezen ibilbidea pixazaia espektatibena, egin behar ezunarena, jendeak espero dunarena zuan dikan, eta kontuatu nahiz azkenean, como Izarraren
Osa, nik ez dut uste zabonikan momentu batean, zure ditzan leku batean, osa, en plan, demoen zaude izarran, osa, uste dut zaudela denbora guztian, nolate multikapa baten barruan, ez? Eta, de fondo bai izan dutela izarra, segietarako zenean nik egin nahi un bide bat, kostazetena, jendearen begitatikan asko da bezez, karrera bat ateratzearen bidea, eta nik izarra horrekin lotu izan dut, dela, ostea, nik egin nahi nun zerbait, dela ez, nik ez karre bat ikasi nun gero antropologia izan dena, azkenean, eta usten dut, zegoela, como arautegi oso bat, noiz ate barezu, zenbat demora ate barezu, ze adinekin atera barezun, eta ni banekan de fondo, como gogo bat hori egiteko, baina nire ritmoan, zeren oso lotu dago zuke egin dezuna zure bizibalintzarekin, eta zure bizibalintza materialekin. Orduan, irutzait, como oso horre gona ezela urte askotan zerat, de hecho, 13 urte. Ez que, osea, girrala entregatzen naiz, de hecho. Orduan, horrekin lotu nun saio prestatzen. Oso ongi. Bai, pues ya ves. Ados, jarriko dugu kanta bat honen aurretikan, edo zuzenean sartuko gara. Zego dugu maiteria aukeratzen, zabesti, arloko? Izaro, ez? Badago, jarrita edo ez? Hemen, eta ozen izan. Bueno, pues mira, esto. Noradoan, hainazkar kurrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dute mireria, eta ni beste egun batez isilik. Denok begira bestearen atarira, zenbat dira, zer da zerretan ari dira, eta zein egin zuk inon, zure kabia zezu aitz guztiak gezu rezkoak dira. Son de mentira, mentira. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen, ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen, ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora dara madan Gure gai txoarekin gatoz orduan oain, izarraren kartere ulertu dezakegu, eta ulertu dezakegu ez, izar hori piztu baldin bazaigu eta iparrorratz hori piztu baldin bazaigu ere, oso lotuta dago gazteraz proposito de bide esaten zaienarekin, ezakit euskeraz, nola esan? Bizitza helburua, egitekoa. Bino, askotan konfunditzen dugu bizitzako egitekoa, gure egitekoa, bokazioarekin. Eta interesgarri iruditzen zaigu batez ere gaur egun egiten den bokazioaren inguruko irakurketa, ez? Zuetako zenbatek jaso izan duzu, edo zuetako zenbatek jaso izan duzu bokazioaren inguruko galdera, ez? Ea zein den zuen bokazioa. Inork ez du sinisten, inork ez dula galdera hau jaso, LH-en, eta zer nahi duzu izan hauntitan? Vale. Zuk jaso. Osa, besteek galdetu, esplizituki? Bai, ez? Vale. Eta zenbatetan, egon da gainea, ez? Zuen bizitza helburu hau lotuta zuen lanarekin, zuen profesioarekin. Bai? Zuetako zenbatek, nahiko nuke geho igual galdetuko dizuegu, zer esaten zizuten txikitan. Osea, zer esaten zenuten zuek txikitan, izan nahi zenutela, nik pelukero esaten nahi nola izan. Nik aldatu ditun askotan. Osa, ebran 8 edo 10 gauza ezberdin. Nik, DBH-en eta hola bai, bino, nik txikitan, behin galdetu ziaten gaina herriko aldizkarirako, eta pelukeroa. Omentzeon, nire amak esaten du dela, omentzeon, nik suposatzen du ere gustatzen zitzai dela, eta nula hartu nahi. Bino, bazeon pelukero bat mutila, eta pelukerak dena pelukerak ziren, eta nik ikusten amenu nahin bakarrik beha lanian, mutil bezala nik nahi niola lagundu berari. Hoi, zeba izakila. Zenbatetan lotzen dugute, ez? Hau, gure profesioarekin, eta zuetako zenbatek esango zenukete, txikitan esandako horrekin bat datorren lan batean zaudetela, edo zure bokazioa betetzen duen lan batekin zaudetela. Bueno, vale.
50-50, komsi komsa. Vale, eta hemen dator pixka gure galdera, ez eske, zer da hain zuzen ere boka? Eta zu, abets? Zer? Zu? Nik ez dakit, nik denetik ez dut iten. Ez dakit. Ez dakizu? Lana bere hortan, bokazioa, txikitan esaten unakin, bere hortan igualez. Minezu esan, eski horretara guaz. Guazten esplikatzea lehenengo, zer den bokazioa. Ekarri zuegu definizioa, porque gara, dena galduak, hortaz. Nik harriet, eskutan hartu gutau zen. Bueno, bokazioa. Kaixo etxaldeon. Bokazioa da, nolaite deia darralko honek deitu euskaraz, ez? Dela bokare, latinez bokare, deia eta io dela akzioa edo honen efektua. Ta dago oso lotua bokazio hitza kristautasunarekin, bai, jainkoaren deia darra sentitzarekin. Esaten da, en plan, bokazio izan deta, pues, derrepente moja edo apaiz hartuko naiz, bai? Hola esaten da. Ta, 19. mende bukaran, eta 20. mende hasieran, jasizten erabiltzen zentzu zabalago batean, talotu zen beste gaur egun ulertzen dugu zentzu horrekin gehiago. Eta da, karrera bat, lanbide bat, edo beste dozein lanbide, edo jarduera hasteko nahia. Oraindik beharrezko gaitasun edo ezagutza guztiak eskuratu ez direnean, hau da, batxintza benean, inkluso lehenago igual, ez? Como degatzen. Ze, nik uste, sortu dutekin ez da gazula bokazio bat. Da gazula, como, desira bat, nahi bat, pero ez da, como, ontan ikusten ez, ea, como, proiektu egiten dut. Ez? Da gehiago, como, nik sortu urtekin nahi nuzan zuzendari, arkeologo ere bai urtikan, dinosaurioekin ibili, no sé, osagoz asko zen, como, eta pelukero ere bai izan nahi nun. Nik arre bai nion matxakatua, matxakau iten nion. Ia, matxakatuta. Matxakauan, entraen zan, no sé, esgainan isoren bizitzen orduan, bideiak euskatikan soriara, 3 ordu, formoetazar batean hortaz, denbora asko zen, eta harribiltzen nintzen, bere iak. Leno, esan dunean, metafora despelutxada zen, bere arrebasoriatik Euskal Herrirako bueltan, nola iristen. Nera bizarrean bizitzen dugu guztiak, gaixua. Hordi, esaten bezala hau da, gaitasun edo ezagutza guztiak guandikan eskuratu ez direnean, ez? Ta hezkuntza zientzien arloan, pedagogian, hezkuntza psikologian eta antzeko arloetan, asko ikertzen den eremua da. Nola sortzen den bokazio hori. Nola heltzen den norbait desiratzera edo ez, proiektatzera bere bizi norabidea hori izan nahi dula. Eta gero, ja hezkuntzan sartuz. Gehiago, hezkuntza sisteman orientatzaileek bokazio hau topatzeko frogak egiten dizkiete ikaslei eta bokazio horri jarretzeko bideak proposatzen dizkiete. Karo, guk deitzen genuen gure institutuko orientatzaileari desorientatzailea. Vale. Eta uste denak sentitu izan dugula hori ez, dela persona bat, itezkizuna testak, ez dizuna ezertaz ezautzen gerturatzen dela, itezkizu como lau galdera, beti ikusten duzu agobiatuta, como ez da gala denbora zurekin noteko. Dar de psikologo baina ez, da persona tortagona eta ikustezuna ez duna maite bere lana, gure kaso amintzatola zen. Eta orduan como, bueno, zuk orientatu behar nauzu. Spoiler, nire formazio orientatzaia izatekoa. Enabil horretan lanean, baina. Izatez. Bueno, baina zu orientatzioan ezango ez niake. Tarotkartekin bentsat. Ombro, hain zezan bertzua. Hombre, ez, agero ez hau zut. Nola atera behar duzu ataka honetatik. Bueno, a ver, hortaz. Vale, doni altzezkoen bat eta inbat kritika, ez? Dela, como, vale, nola bertzen dugu bokazioa, ez? Ta zelotura dauka gaur egundako haun ikuspegi oso individual eta ez, desiretan oinarritutako horrekin, eta nola dator bat, bizi egun erretatrekin, zeren, karo, ni naiz, langile familiatekoa, ez dut, ni herencias, ni hostias. Orduan, ez da enpresak ez ezerrez. Orduan, karo, nik izan ezak bokazio bat, izatekoa, nahi izan diseinadorea, izan nahi izanun diseinadorea, arropa diseinadorea, flipaba. Eta hortarako beratzuna da, kontaktuak, kapital kultural baketik agaz, dirupiat izan, zeren bestela, pues bai, egin dezakezu lau trapukin diseinu bat, pero Alexander McQueen dago bat munduan. Eta ez, un urtean behin topatzezu beste guzti zer dia, ez? Ba, ez da inoren semela bakortaz, bokazioa nola dator, ez? Nola sazetalka egiten duen bizi ezun errealitatearekin, hori da, kritiketako bat. Eta oinarrizkoagora joz, lana beharrezkoa dela gure munduan eta gure zeatan. Eta egin berritugula gauzak ezaki dela. Nei oso zaila zi pentsatzean norbait izan daitekela garbitzaia bokazioz. Eskaila garbitu ditzakela bokazioz. Osa, egongo da igual inor. Pinorokorrian jende gehienak egiten dugu egin behar delako. Eta beste hainbat lan. Bai. Bakizu dobela gaur egun reilak etxe garbitzarenak. Etxe agoitibera garbitzarenak. Osa, flipatzen zu. Ni eske galtzen naiz, ja. Sentitzen du bino, ni naiz generazion Y, osa, millennial, ja, gauzoekin galtzen naiz. Ez esan zuit, dezela? Galdu. Galdu tentzala? Bueno, algoritmoa gauzak esatitu, nire ustez, eta hor dago ontzarbei da. Garbitzaren kontuan. Bai. Kontua da,
lana beharrezkoa dela, eta badudela lan asko ez dienak atseginak, hau uste dut feministek induten zea bat aldarrikapen bat ere zaintzen inguruan, zaintzak igual batzutan marrai badia, baina eske zaintzak behar ditugu, eta elkarren artean zaindu behar dugu, eta lanarekin berdina da. Eta ni, nire formazioan askotan ez, bokazioaren inguruan, eta ikasleen bokazioa topatu behar duzu, ezak izer, nahi kontraesan handiak sortzen zitzaizkidean, hain zuzen ere, ezakidalako ze puntura arte, eta nik hau askotan diskutitu izan du jendiakin, ez? Zer den bokazioa, ea bokazioa bat eta bakarra da hon, eta ea profesional ona izateko bokazioazko izan behar duen, eta zer gertatzen da, naizetan ere bokazioa izan, erabakitzen baldin badu beste lan batean egitea, beste gauza batean lan egitea, baldintzako beagoak baldin badira, denboren baten baldin badit beste gauza batzuk egiteko, eta abar luze bat, bai? Badago niretzako hemen trampa bat, dela azkenean bokazioa batez ere, langile klaseko pertsonentzako, dela zuk zure bokazioa lortu nahi baldin baduzu, beste maite duzu zure bokazioa, edo zer gauza egiteko gaizarela horretaz bizializateko. Orduan, janitzazu soldata mierdak, janitzazu gratis egin kontzertu hau, janitzazu bestea, eta bukatzen baldin baduzu beste zerbait izaten, eske benetan ez da zure bokazioa. Benetan ez zaizuen beste gustatzen. Benetan etzen zuk egin nahi zen nazte bestela aguantatuko zenuke dena, pasako zenituzke trago txar guzti horiek, eta iritsiko zinateke izatera, aktore, astronauta, golflari, bai? Eta gero bestentzako ere da, pues azkenean filtratzeko modu, osea, ez? Bakoitzak jartzeko toki batean, ze honetan, eskusa aitzaki honekin. Ja, eske guztiz bat. Gaina bokazioarekin oso solotu dago baitare, como ez kontuan izaterena hori, zenden zure puntu hartarako. Eta gaina uste dela, como oso pensando jupi bat, bokazioaren kontua. Eta zerratikan ez egin beste lan batzuk, ez? Esan, zerratikan ez bizi bokazionala ezen horretatikan ere bai. Ez? Edo zerratikan segi hartu bokazioak. Claro. Eta ez pentsatu, ostia, eta bokazioa die como oso nitikan, ez? Eta es como, hostia, igual badago zerbait edo, lan bat edo, ez? Leku bat komunitatari honi ingo diona, eta nik hori bete ezaket. Beti da ez, como, ez, baina zuk zer nahezu, zure barruan zer nahezu egiten, porque hori da zure bidea, eta es como, bueno, hori da bideetako bat, egin ezakena. Kontua lortzen dela oso frakasoarekin ere bai, zure bokazionala, zure baitan bokazionala ez den hori, ez lortzearena. Eta gaina oso, ez da oso pentsamendu magikoa, ez dela, como hori zuke dagazu bokazioa, eta lasai indarrite bali bazu lortuko zu edo unibersoare fuerte esatzu bai zu lortuko ezu. Kontun izan gabe, askotan lan eginda ere, gehienetan, inoiz ez zela helduko zure bokazioan, den horretan lan egitera. Ez da, hor daola sistema bat, hori egiten duena. Ez dela, zuk ez duzulako nahiko esfortzu jarri, edo zuri benetan ez zizulako egin beste gustatzen, edo ez zinerako ainona benetan. Bai. Eta, barkatu? Ez hori. Eta gero, pixka lotuta, ez? Esaten genuen zen, proposito de bi, ezakizzer, guk badugu hemen metafora beste batien erabili dugure bai, deabroa bi, buruzak izkigu denak, flipantea da. Deabroa bin, hitz egiten dugu, igual deabro bat da orain minua. Uste dut deabroa bi dela. Daimonaren ideia. Daimona, Greziako pertsonentzako zen espiritutxo bat, gaur egungo izango litzateke Angel de la Guarda dolako zer bezala, daukagulako gure baitan, eta bitxitorrek iten duna da laguntzen gaitu guri benetan betetzen gaituna egiten, bai? Orduan, modu oso errexan ulertuta, bitxitorrek ez daukanez komunikatzeko modurik, ratatu iguazen imaginatzea, ez? Eta zeonian sukaldean eta nahi zionian esan, nola ditzen zen, sukaldaria? Bueno, sukaldariari nahi zizkinean gauzok esan, klaro, erakusteko eta kozka iten zion zerbait esateko ez, edo, bai? Orduan, daimonak egingo liguke min aigenen aukeratzen nahi ez dugun bide bat eta goxatuko gintuzke aigenean jun berdugun bidetik joaten. Orduan, supuestamente somatizatzen ditugunean gauzak edo estresa gaudenian gustatzen zaigun lan batean, ezakizzer, hori izango litzateke gure daimona esaten ez, hemen ez da. Orduan, bizitza, nola esan dugu, deituko dugula? Bizi helburua. Bizi helburua izango litzateke pixkat zununtza den gustora. Eta hori izan daiteke zerbait profesionala izan daitekela, izan daiteke zerbait harremanekin zer ikusi daukana askoz ere zabalagoa da, ez? Eta bokazioa bai lotzen da argi eta garbi lanarekin. Nahi hemen, gaina, hori da, adibidez hezkuntzan, ez da, nahi da hezkuntzan, behin eta berriro esaten den zerbait da, ez? Hau ez da bokazionala, hau ezak izer, badaula punto bat. Ez, badaudela irakasle asko, atea dutenak irakaskuntza ezak izer, diruaren gatik, eta ez. Hemen irakasle asko zaudete? Irakasle zaudete hemen? Vale.
eta ez, benetan gustatzen etzaionarek, orduan, ez denez bokazionala, ez dula bere lana ongi iten. Eta ni zalantza sortzen zait ea den ez delako bokazionala, ez den ardura bat, ez, horrekiko, nahi dut esan, batzutan igual ere nien guain ongi edo ez daukat horren beste gogo, eta badakit elementu gehiago daudela, ez, kontua da, zuk hartuzun gauza bakarra kontuan lan horretarako da, nik berdin zait soldatu nahi dut, ordu nahi ditut, eta ez beste guztiak, eta igual beste gauza batzutan ardura gehiago hartzen dugu denaren inguruan, ezakit. Zalantza dena da, ez, askotan, ez dudala uste profesional txarragoa izan behar duzunik, bokaziorik ez baduzu. Tani bat natorzurekin, guztiz. Bale, maite sartu bestia. Pero nauñe da ezin igari egin itxaso hauetan ta eskua gora ez dut ezer egin noa inora. Pero nauñe da ezin igari egin itxaso hauetan ta eskua gora ez dut ezer egin noa inora. Gorrotoa kaleak hartzen dituenean imaginatzen zaitu taien aurrean esku urdin egiak min amaitu behingo zaiekin esku urdin egiak min amaitu behingo zaiekin. Zaure guztian baina ezin eutxe gorputz berdinak zikendu azterrak maitasun aurron hormetan gure izena. Gorrotoa kaleak hartzen dituenean imaginatzen zaitu taien aurrean esku urdin egiak min amaitu behingo. Bueno, amets, heldu gea ja, niretzako gaurko saiaren parte interesgarriena zen hortara. Dela... Esklusiba. Bai, esklusiboki. Zuzenekoaren magia. Bai, hori da. Eta da, publikoari hitz ematea. Eta galdetzea, badaukan gaur hitz egin dugunaren inguruan, edo bestela orokorrean tarotaren inguruan, galderarik. Hortaz, hoxe luzatzen zu galdera. Badaukazue galderarik edo honen inguruan? Zuk etxin edo baina. Gora ez publikora galderakitea, baina ber. Gure azafata pertsonala. Norbait nahi du galderan batin? Kaixo, nola ez izena? Aitziber. Eta zena zure galdera? Bueno, berez gaur hitz egindakoarekin ez dauka... Ez una galdetu. Baina, bai, osea, nik kuriositatea daukat tarotarekin, duela gutxi hasi naiz, bueno, etxean daukagu baitu kartak eta noizean behin egiten dugu, eta niri esan didate berez zuk ezin duzula tarot baraja erosi, oparitu behar dizutela. Anekdota. Txoin. Hau kontatu behar dut. Eta hori, nik jakin nahi dut, osea, hau... Ametxez kontatu. Badago gela honetan persona bat hori erabili zuena aitzaki bezala. Nik berari oparitu niezaion karta baraja bat. Eta pertsonari nire ondoan esertzen ari da. Jo, osea... A ber, etzen izen hola, pixa bai, esan bai. Eta ez dut oparitu behar litzuzuk erosi, porque ametxik erositu bere baraja guztia, ditu zortze dogo eta bost. Zein esaten dute lehenengo baraja. Eske hori da? Ez. Oi, amets. A ber, tarotaren mistizismo eta superstizio eta gauza guzti hauek gustatzen zaizkigu pila bat baldin eta aldeko ditugun. Hau da, intzientzua jarri berda eta palo santoarekin pasa behar dituzu kartak garbitzeko ez dakize. Jartzen zaitula sorgin mudean eta maten zula puntx eta ez dakizer aurrea. Jartzen zaitula urduri, bapadien hasten zela pentsatzen etorreko zaizula deabrua irekitzen naizelako portala raro bat ez dakizer. Ez egin.
bai? Eta nekin berdina. Oparitzen badin baizu dute ilusio horrekin eta zaizera songi bino. Badago jende pila bat erosi duna bere lehenengo karta sorta beak erosita, eta listo, zehazten badin badea, superstizioetatik superstiziotara, benetan bukatzen dugula, portal bat irikiko duzu horretan, eta deabroak sartuko zaizkizu zure gelan. Baina, ez zure lagun horri oparitu behar dizkizutela, eta zein nahizun oparitzea. Claro. Ema jozu linka, esteka juteko zuzenean, dialtzeko. Habe, da superguai, da superpolitak. Bale, baita. Bai, polita. Bai. Bale, beste galderari daukazuen, norbaitek? Zer komentatu, eske bestela bakigu publiko utzitu hemen galdera pila bat, orduan hendik ateko ditu galderak. Horenik gara izabete, beste galderariko okurritzen bali mazaizue? Hola, zen momentukoa. Edo geho okurritzen bali mazaizue, guazen ateatzea bat? Bai, megateko du bat, sorpresa, berretze jartzen duen. Bai. Zein da... Ui, ama, honen interpretatzeko zaiena, bai, zeinek idatziko zuen. Zein da interpretatzeko zaiena den karta? Zuri zen iten zaizuz, interpretatzeko. Interpretatzeko. Nei adiz, gustatzen zait, deabroak intzen, gustatzen zait, atzade zentziaten tira bat, eta gustatzen zaitan ulertzea positiboki deabroa zer. Eta gero aparte delako, kapasko ditun karta bat. Eta gero aparte jargia, esan duten agatikan. Osa da zaila jargia. Ez dain ez, jargia ez da izan guzkia askoz, ez? Osa, ditula matiz asko, gero egiten karta guzti dituzteko matiz asko, eta esakontasun asko ez da izan, baina batzu da, pues, aztia, pum, ez? Txispaz, asiera baituzu tres, no seke, tal, pum, energia arketipiko maskulino, tal, bale, ados. Pero bestatu eta ez, hau zer da? Edo mundua, iten zait, ni behin botanion izan nuen etxean, bai, ni asko, ni askote azkite zaiak. Baina, behin botanion karta, jaiotzen gure etxean katutxo bat, txiki-txikia. Eta justo geunden hasi berrik, ni bentsat hasi berri, karten asondorak eta nik, esan nun, atako bizitzarako, bere bizitzarako karta bat. Eta tenion. Eta aterazen mundua, arkano nagusi bat, eta nik, ez politia mundua, energia kompleta, gurren gaunean nintzen. Eta gaineritzen oso forma traumatiko batean niretzako. Oso forma traumatiko batean, en fin. Eta esan, bale, orduan mundu bat ze? Karta hau ze? Mundua itxiera, zirkularen itxiera. Eskuri izan gero itxiera da, jodeo, en serio? Baina bai, orduan, dena dituzte kapa asko eta la, baina bai. Beste galderetara jorretik anetala, munduakin gerta. Hor, taroten esaten da asko, eriotza ez zaizulateatzen, prestez bazaude eriotza ikusteko. Orduan, eriotza eta askotan gertatzen da. Maitalek ez dute maitasuna hitz egiten. Eguzkiak hitz egin dezake maitasunaz, arkano txikiek hitz egin dezake maitasunaz, eta eriotza azaldu dakiguke eriotza ez den kartetan, bai? Orduan, klaro, zuri momentu horretan eriotzaren karta azaltzen baldin bat zaizun, haze trauma. Ja, eski traumatiko izan zen gerokoa. Mezua, hoi kontatu, jo, eske. Nire jende guztiari kontatzen, mundu eta ikusiko ez ondo. Pregoiak. Esan behar nuna zen, Euge kontatzen zula behin, Euge da guri gustatzen zegoen tarotisa bat. Gure lagun bat. Eta Eugek esaten zuen behin, batek eskatu zela konsulta bat, eta bere aman inguruan, hiltzeko zorian OTC hon edo, eta eguzkia atea zitzaion. Eta Eugek lehenengo esan ziona izan zen, bai hilingo da, bino dena ongi egongo da. Orduan, munduak ere izan ezake, ez? Mezu hori bezala. Bai. Nei gehien kostatzen zaidana, Eugeri bide batez, anekdota bezala, gehien kostatzen zaina gurdia da. Gehien? Kostatu izan zaiona, bai. Kostatu, bai. Nei kostatu bino, baino bai. Esango nuke, patriarkatuarekin lotzen ditudanakola, hierofantea batez ere, emperadorea nerekin lotzea asko kostatu izan zai. Bai. Karta horiek ditu dala, kostatzen zaizkidana gehien, arkano nagusietan. Bale. Eta zen egin zaudeko, goazen ikusi galderak, eski bestela. Bale, beste galderatek esaten du. Beharrezkoa da intuizio asko deukitzea tarot munduan? Erabiliko du beste Eugeren metafora bat? Erabili. Gure ikastaran esan genuen gauzetako bat adibidez izan zen, Eugek esaten du, intuizioa dela pixkat Pepito Grilloa bezala, bai? Dela dakagun sensazio bat, izan daitekela garatu dezakeguna nolabait esateko, eta orokorrian denek Pepito Grillo daukagula gure zapataren zolan eta gure zapaldu egiten dugula, bai? Eta ikasi behar duguna dela jartzen sorbaldaren gainean eta belarrira hitz egitea. Orduan, klaro, bakoitzak nola interpretatzen duen, ez? Mundu guztia gure ustez ez dago intuiziorik ez daukan pertsonarik eta tarota erabili ezin dezaken pertsonarik, baizik eta
uste duna pena merezi dula eta ikasi nahi duna eta landu nahi duna ez, Pepito Grillo hori gure sorbaldan jartzea eta ez ziona merezi, ez duna nahi edo dena delakoa. Bai, eta nik gero intuizioarekin lotuta eta Pixat Euskal Herrira ekarriz gai hau dago, euskal tarotista bat izan zena, dela Maritxu Guler, berak etzun itzaiten jendea, osea, berak etzu ezen tarotista bat zen, beratzen como bruji bat, eta berak esan zuen intuizioa berak etzakoala, baizik eta zegana zen jakintza eta landu egiten zen zerbait zela ez. Hortaz, usten dela gehiago jola simboliko horretan sartzea. Ez zula behar, ez da inorki kutzea eta orduan kazula iluminatua zaudela, baizik eta zerbait landu egiten dena, besti gabe, intuizioa izan behar da baratza bat izateko, ez, inbartena jakin baratzare egiten, zaintzen, eta orduan ez, garatzen duzu jakintza hori hortaz, gehiago hortikan ere eman. Bale, zaiatu nahi zurren irakurtzen. Venga. Bitu justo, badago euskal barajarik? Bai, Maritxu Gulerrek sortu zuen, 70. marka bukaeran, 80. marka hasieran, eta intzetun pare bat oso ezaguna dienak, eta super interesante da, super zaila topatzen, zeakoek, ez ezkiatatzen, rol jokalari, nola diat, izatzezu eta lehau dela rol jolas egiteitunak eta? Taroka. Tarokakoak, zaitena nola izan dauten haiek, bakit zentzu dian personalak, iben dakate izen bat, eitzuten hauek ere bai, atopia, rol jolas egintzuten. Eta hauek, ari galduet. Esan daitena, hauek erakutsi zizkiguten zeak Maritxu Gulerronen barajazarrenak eta superzaila topatzen eta hauek zituzten, eta hauek ikertu zuten, de hecho, Maritxu Gulerren inguruan, eta oso interesantea. Eta hauek aipatu dituela, taroka da, euskal baraja bat, 2022-irukoa, olaukoa, da superperria, eta interesantea ere bai. Dena da abstraktua, nahi botan un behin, eta librito gabe, da zaila, ez da bezala, ez da Radio Robot Smitheko karta bezala dela como argiki bastos, da askoze nahasiagoa eta ditxo dituzte como bastoak dia ez da iden como simbolo bat, ez da izer, da polita, da guai, eta gaina hemen badute, eta gaina hori ez, botaitezke gaina iruzentzutan dela, como jolasteko erabilitezke karta horiek, erabilitezke talde dinamiketarako, eta erabiliteke baitere tarot karta sorta moduan, hortaz, da oso guai. Txangi. Bai, horrengo ere kurrikot. Bertze bat. Eta kurretze bali mazizue galdera bat, altxaskoa eta bota, bale. Nor nahiko zenukete ekarri podcastera elkarrezetatzeko? Eta alderantziz, nor nahiko genuke, ze podcastera nahiko genuke jungu elkarrezetatuak izateko? Bale, lehenengo, izaro aipatu dugu, noski. Zunoan nahiko zenuke june hitz, esketze zateatzen, ez dut esan nahi gaizki. Euskalduna dia? Nik esan gontari. Bale, prosoi. Trena, no. Nahi dugu jun. Gu nahi dugu jun, trenak ordaintzen dugu irrateko ordaintzen dugu trena podcastera. Ez da ditzatzen duzuen, dia Iruñeko bi, oso interesanteak, eta oso guai dago podcasteri, oso divertida da, eta oso kuriosoa da. Eta zein nahiko zenuke ekarri? Izarroko zu balia. Itzen izan? Ez. Nik badak izan esan edudan. Jule esan nun. Jule nahiko nuke ekarri. Jule goiko etxea, pentsatu izan dugu. Nik nire Ibarzabal ekarri nahi dut. Bai, ekarriko dugu. Munduan, espero gero ziltzea. Aipatu enun, aztian, hain zuzen ere, egoit. Ez que nik harreman horiak akartu horrekin lo siento, nik jakartu horri beldurra diot. Ez parezu gomidatuko munduan. Ez, lehenago ekarriko dugu, eguzkira edo. Aipatu genuen, pertsolari bezala asko gustatzen zaigulako, eta gero aparte tarokakin hor bere eskuak ondien ez tartian, ekarri berdugu. Bai, eta baita lotura Harry Potterrekin, da muska gauza askorekin ez, da lotura asko ditu, bai. Bale, eta orduan hori nahi dugu ekartzea, etortzea? Eta oain azkeneko, bai, Ibarzabal etorriko da. Eta orain, hau ja, hain posiblea ez dena, da... Zein ekarriko zenuke euskalduna ez dena eta berez, euskera zingo iteko aukera izango bagenu, norbait handia amesten, zein ekarriko zenuke? Handia. Zunez duen ekartzea bere montan Pink. Bai. Pink. Bai. Ez dakit, ekarriko nuke... norbait handia en plan pop mundukoa. Pop? Zinea, antzerkia, hildako pertsona bat. Ja. Ekarriko nuke Hitler. Ojo, por favor.
Nez, jo, ba, ez? Bueno, pues igual oso kontento emozen, Tirakot zeara, osea, como gauza klasik feministetara dela, baina, adiez, Angela Davis tortzea, pues ilusiongo zian. Ah, ya está, venga. Bai, bakit. Kartela, titularra, zepuletan zaigun, claro, ametxe nahi du Pink eta Taylor Swift, eta egoitzek Angela Davis, Virginie Despentes, Beto Preciado. De verdad. Venga. Buah, osea, te odio. Eta hoxe. Es que salgun besteat, como baitarego, ya, pues me callo. Pues ez, nahi detortzea ojetik alor, baitare. Bituka bai, Carlos a veces. Pues, bueno, biak. Bai, biak. Bez, esan zurea, nire esan dut bi. Neri ere esan zu. Pink esan gotzen nun? Ez, Pinken nun esan behar. Goazen pentsatzea behar, hildako bat edola, ¿Hildako bat? Hildako bat bai, osea, Amy Winehouse. Jode, ben, ez da reala, osea... Ba, eta ez Pink etorriko zaigu. Pero Pink bintzat, osea, araizkoa da, ¿sabes? Osea, ez da hola horra mesteko muga, bueno, ez da dit. Hipotesi bat da. Vale, pues Amy, orduan, Amy, vale, ados. Vale. Ederki, venga, basta aldera bat. Azkena. Ai, venga, aldera, mikro. Zoaz. Bueno, lehenengo, zein da zure izena? Maider naiz, eta nire galdera gaur zekartekin identifikatzen zate zuek. Pentsatu, etorri zein bat batean burura, igual, karta bat botatzen dugu izteko? Bai, oiz egon nun. Vale. Gaur kartarekin? Si supieses, osea, egitan, gaurko karta, bai, izki gaur da, igual, bosteko bastoia, arkano txiketan, ja. Ez eta nagusitan, zein? Es que claro, eso, Dorrea es de Izan. Dorrea, en plan de... O sea, tan dramáticas no vamos a ser. Dorrea es de Izan. Es que Arkano nagusi guztia dira dramatikoa. Zer? Arkano nagusi guztia dira dramatikoa. Como zoriaren gurpi izan da hor. Vale. Como oso inesperado eta oso, bai. Esa, gaurko niretzako gaurko eguna da, como gauza, zer? Ah, mira, justo lo que se bilace. ¿Ves? Hostia, qué fuerte. Bueno, es que bai, gaurko egunean gauza gehiagi daude gure kontroletik at. Eta horren da, como, asumitu gauza golateko diala, eta ya eta horren ez moskeatu, pues, hasiko ginen, eta ez denekin ondikan sarra egoteztutxa nola zen. Zer? Zintzirikatua. Bai. Pues, bai, eta zergatik? Etorri nahi? Ez, o sea, vale, badauka rollo hori betari, como dejarse hacer, pero acá sakrifizioaren ideia, alderantzizkoak edo, ez, o sea, sakrifizioaren ideia badauka, eta zurearen gurpila da gehiago, como zure sujetutasunik gabe, da, sin que haya una voluntad hor pentsatzen gauzak izan baruten edo ez, gauza erratu iten dira eta jazta, da, como el mundo gira, gizakek egon edo ez, jazta, pues hori da, zurearen gurpila, hortaz, hor gehiago, te parece? Osongi. Ai, vale. Qué bien. Orduan, bukaera bat eman berdiogu ja gaurko atalari. Lehenengo eskerrak eman, etorri zeaten guztiei. Lehenengo aldia da, gure teknikaren lanetan ibili da Maite Bidarte, Maite dugula pila bat, eta noski lehenengo aldia hiruontzako hemen, eta orduan akatsak eta ez usteko, mila esker etortzeagatik, eta espero dugu tarte hona pasa izana. Bukatuko dugu... Mila esker kontradaroseko lagun guzti, hemen ibili dela Iderran eta Imanol ere bai, bueltaka, osatxoak egiten, eta bar, oso etxean sentitzen, hortaz eskerrik asko. Eta bukatzeko, botako dugu orain gaurko energia zen izan den, karta bat aterako dugu. Eta gero esan, zozketa bat egingo dugula, Aidiren kontzertu bat izango dugu orain, eta bere kontzertuaren ondoren kartak botatzen egongo gara, hemen onduan dagoen txoko batean. Orduan, nahi baldin baduzu hartu dezakezu zenbaki bat, gero guk esango ditugu 6 zenbaki, 6 persona egongo dira, hausaz, eta pertsona horiei kartak botako dizkiegu. Beraz, animatzen bat imazeate, hartu zenbaki bat, eta ja bukatuta gero esango dizuegu. Hori da, orduan, gaurko karta, atako dugu? Bai. Venga, ba, amets, moztu. Hori ezin dain. Ui! Atako tola, Venga. Bueno. Zer. A ver, lauko ezpata. A ver, aquí hay drama. Egoit. Broma da, nago, etxondeban. A ver. Lauko ezpata zer guzi dauka, lasaitasunarekin, eta burrukak antizipatzearekin. Vale. Hau da. Osea, igual egon du da, tensio posible bat momentu batean, pentsatzea ezakizer, eta jakin izatea esaten gaur ez da eguna.
Bai, hori da. Baina, bueno, gustura gatu zaurko saiorekin? Bai, zu? Vale, nire bai, nire oso potzik, bai. Bueno, izteko kantatxoa jarriko izuegu, izarrekin zer ikusia duena, eta pixkat marratxoa dena. Bai. Eta eskerrik asko, eta horrengor arte. Hori da.